Istripu larri bat gertatu da gaur arratsaldean, 3:00 N batean Donostiarako norantzan. Lurralde buseko autobus bat geltokian geratu denean, atzetik kamio bat etorri eta talka egin du bere aurka. Momentuz, 17 zauritu daude eta horietako bat larri zauritua dago. Berehala gerturatu dira bertara, bai anbulantzia, suhiltzaile eta baita ertzaintza ere. Izan ere, talka egin ondoren, kamioiak su hartu baitu.